Resaca pasa, resaca pasa. Resaca pasa, resaca pasa, resaca pasa. Vale. Bai, beste atal batez. Bai. Hemen, Mateu hau, ja, gitxinaka bagoaz. Laugarrena, ja, aurrea. Laugarrena. Wow. Hau oso fuertea da, Bai. Osea, zeinek izango zigun hasieran, laugarren atalian nago ginala. Eso no espero. Nik para nada. De hecho, barkoan nik esango noan nahiko ondo nagoala. Ah, bai, ez dakar resaka. Osa, gaurkoan biak gaude ondo igual. Bai, osea, gaurko eguna tokatzen da egun on bat. Bueno, iritsi bazten bat, ez? Lehenengoa, eta igual azkena. Azkena izango dela. Segurazki bai. Baina, bueno, dakat komentatzeko, gaur dakaula gai bat, niri asko gusta ezatena, asko, eta asko dakatena komentatzeko ere. Ez dakizu oso maniatikoa zean. Pasada bat. Bai? Super. Ez atzupeatzen bate. Ja, bai, kitotxe jende guztiak. Zean pasotiak ritual ez dakazula manixei. Ja, en plan desenfadau. Baitut. Pila bat. Bai? Pila bat. Nik asko ere. Bai, Asko. Nik mania zerrenda bat indet, nire manian zerrenda bat. Vale. Adibidez, lehenkoakoa ez dakit baten geun zerrendan, baina dakat manixa handixa eta askotan kejatzei janan repizukidiak dala alarmak 5 minuturo jartzea. Baina, jaia honek puntu batea askotan dala 5 minuturo eta 2 minuturo. Osea, esatzen zu eta pixu guztia, Bai. Claro. Bai. Hor piloa pasatzen dizu, olakoa ez alarmekin. Ez, nire alarmekin normalean, osea, nik alarmera ditzen dut, nire arrebera asko sartzen dela, kalendario gisa. Ordu ni dut egunero alarma pila bat, ez azteko gauzak egiteko. Hori da, baina goizta normalean ez dut alarma behar. Bai, nik normalean ditut mania gehienak dira lohartzerako orduan. Osea, okiorat praktikamente nire gela set bat montauta bezala, osea, nire sartzen beti obera bi galtzerdikin. Eta orduan, lohartu ere momentuan, itetu galtzerdiak kendu, eta galtzeitu galtzerdiak lurrean, paraleloan horrela garrita, hola, ezin dira bata beste ikutzen egon. Bata beste ikutu gabe. Lokura, bai. Hola, bi galtzeriak horrela, hasteko. Gero, mobila kargatzen utzi behar dut, baina gomera kargatzen oheari perpendikular, bai, hola, perpendikular. Giltzak, altxabar naiz oetikan giltzak kontatzea, bat, bi, hiru daude, evidentemente, zaitez da baten hori, nola beriko zei baten bat, bakatu dituten giltza guztiak. Mira, lotajuna horretik hori. Dena. Frigoa ondo itxita, preocupantea da, txapilla bai dute, Ebiet, atia itxitxalo. Vale. Baina bai. Vale. Eta argia itzalita, eta arroia guzti hori ez. Nik edo aldete egin kriston argiakin, atea irikita, soinuak fondoan. Ikerbizu, kaltzetinak egotia hola. Bueno, karo. Paraleloan, kontuan euki horret adibez, esaten egon bai siestan, sofa garaian, euki horret telebistako mandoa, lurrean, ninago sofa netzuna, eta mendakat, uekillo bat alfombra. Alfombra gainean egon behar da mandoa, lurrean, eta telebistaren erdira, norabidean en plan de telebistaren erdiran zainalatzen. Eta mobila ondoan paraleloan ebai, galtzea bezala, hola, telebistari begira. Eta hori horrela egon arte, nik ezin dilo hartu, Osa, balin bakit hori ez dagoela horrela, nagoela. Osa, benetan esatzela bate pedatzen nolako. Badakit, eta gehiago ditut, eta askoz gehiago, ez ditura kontako guztiak eben, porque... Ez da plana. Ez da plana. Bale, eta oain beti bezala dakau atala dela gure kuriosidade eta drama. Eta nik azteko dramia da, bueno, nik aurten eukidonoan helburu handixena, propositua, asmua, zan nire osasuna lehenestia. Mentala edo kirola? Dana, osasun mentala, fizikua, orokorrian. Danan aurretik jartzia. Eta orduan, hartu noan masajistan txandia, digestibuan txandia, ze beti eukitxut arazoak tripan. Vale. Eta, bueno, hartu noan txandia, nakan astearte honetan, eta ez ez mauz zein esan jun asteartean digestibuanea. Zu? Obviamente. Zegatik? Porque eukit aste bat, ezken nahi lapare hau, nahi alde batetik bestea, eta astuitza totalmente, eta nahi mitika, ikitzen duna beti kalendarren, oza, ni banak isa hori nakala, baina pasauen. Ez da kontatzen zure arazo guztiak direla ez zelako galditzen. Denak. Astero ekartzezun arazo guztiak, eta gehatzen zelako nago hemen ez zaitut orain analizatu nahi, ez da suntxitu nahi ere, baina bueno,
jakin ezazu, arazoak gauzu Hori, dela. nire amak izate itxena da, Iker. Mira, baina. Baina, bueno. Bai, arrazoia gatea amak normalean, Beti Arrazoia. agate arrazoia, beti. Ni nahi zazute frikia bizenena, Euskaldun asko bezala. Nire aitona, amona besteletikan, denak ziren oso frikiak. Eta prekupaute egon dire bai nire Euskalduna bizen estirpea mantentzea, nire zortzitut. Aber, norregi jutatzen izan nahi bertan, ez? Zortzi. Justo, baina, behatzi garren ez esan, baina, 12 veganas. Hori guztia inkulkatu dira, eta nire bai, friki batean bihurtu naiz, orduan beti jendea zautetenean, egoten naiz atento bere bizena, adioz, zura bizena, Urriasti Bizkaitarra, seguro. Bena. Eta, orain, ikusi oso modan dago, Euskaldunak ea oso zaleak edozein famatu agertzen denean, konexio bat aurkitzea Euskal Herriarekin, ez? Jendea guzti zerotu zen Jacob Elordirekin. Behar baino ez dakizela markinarra edo ondarrutarra da. Berak ez daki, bueno, pero de la zona, ez? Baina de la zona behantzat, seguramente bat eta beste. De Aleti esan zuen, ez? Ja, está, horrekin. Bai. Horkon bat. Eta gero hain dago ere bai, atea da beste famatu bat eta hau aktorea bai, Robert Aramayo. El actor Robert Aramayo con ascendencia donostiarra. Baino, beti kontatu naiz dagoela mania bat faceta ona hartzeko garrikan, Euskaldun ona. Eta gero, nigo nintzen behitzen, eta igual historiako pertsona txarrenetako bat ere bai Euskal jatorria daka. Pinochetek hil zitula, ez dakiz, bat 40.000 besotik angora, estado fascista batean Txilen. Hori ez da aipatzen, gero bat naiz, Euskaldunek gauza hon asko ekarri bezala, sarraski asko dituzela Hego Amerikan. Adibidez, ez dakiz egatikan, baina Venezuelan dago lurralde bat ditzen dela Iribarren. Ni bezala. Eta, karo, seguraski ez da izango tipo batek hor hospital bat eraikizulako. Eta orduan, bueno, kontatu nintzen, daudela 1.000.000 pertsona diala iribarrenentses. Eta 1.000.000 pertsona dauela nire zerbitzura. Iker, bizitxo biharko zuri lekua. Etorri zen duela urte batzuk Iribarreneko pertsonetako bat honea, eta esan zuen, jo vengo de Iribarren, no seke, eta nera amaz egon hor zantzen, no jo, mi marido es Iribarren, bai. Eta gontzien hitz egiten horri buruz, esan zuen, 1.000.000 pertsona bizi dira hor, 1.000.000 pertsona dira Iribarren darrak, eta hortikan nik asko gonez ditzen. Baina, bueno, azkenan nik nahi nun nahi patu, Euskaldunak ere bai oso txarrak izan gehala eta izango gehala, eta Pinochet Euskalduna dara ere bai, ez azteko. Así que hori. Vale, eta oain bai, pasako gea urrengo atalea ez da? Hoi da. Bueno, gaurkoan beste behin dakau, nik uste gaur bihar handixe eukikeun pertsona bat, behan laguntza handixa biharkeu. Ze gaur hasi gala gai baten inguruan izketan, baina bi ego hemen gurekin, ja nire hogalde, Apa. Ja nire zelan. Ondo, zubek? Bueno, ondo, baina kontura hogea oso maniatiko. Entzun duzu hor zilelako, eta... Zer iritzen zatzu daudana, nondik uste zu datorrela manixan asunto daudana. Nik neok batzetan ezin dut bate kontrolpian, eta ikusteten ez, ikerre gutxio. Gutxio. A ber, manixek etorri aldie, do izen alda arrazoi desberdin gaitzik. Batzutan izen alda ondo ez badeko gunien, edo egon ezin badeko gunien, hori lasaitasun lortzeko kontrolatu aldugu nahitzen dugu. Badibidez, ezin dugu kontrolatu bizerdeko gun azterketie, baina bai aldugu kontrolatu gure eskritorizua gotie ordenatut, ezta? Eta orden hori ondo ez badeko gunien, sozer kontrolatu hori lasaitasun emoteko. Baina beste batzu bai ikasi zerie, igual gure gurasoatatik ikusi dugune, edo beste pertsona batzutatik. Gurasuenan ikustet baetzen nik, bai ikusi izan deten gauza gurasuenak, nik uste askotan hori kopiau etxeula. Eta manixa asko bai aldia izan hortik. Ereatuak. Zure gurasuak kaltzetinak hormautan dipitzeu, Ez dut uste hori genetika daderik, A ber, eske oso garrantzitsua da bai ikusti eia mania horrek ze funtzio betetan da ben, ezta? Ze igual dekoguz mania desberdinek eta bakotzak igual funtzio bat betetan deu. Edo lehen esan dute moduen ondo ez badeko guleko, edo identifikatu ez dugu nahitzen emozio desatzegin badeko guleko, ezta? Orduen ez dakigu zelan kudeatu,
eta orduen hor sortzen da ondo ez, ezta? Orduen, ni pentsa dut oso garrantzitsu dela ikustie mania bakotzak ze funtzio betetan daben. Zer hundi datorren, ez? Oze... Zetarako hitzen dozu, ezta? Ba, hitzen dut hau, ba, ez dakiz zetako. Baina ez ustezu danak aldeloki. Mania bakoitzak dakala erantzun bat. Seguraski, baiet, sakonean. Seguraiet. Bai, eski hasi beharko ninen analizatzen banak. Claro. Ez dugu nahi ere, oso fondoan iritsi askotan bizitzan. Claro. Gainean igual, ez? Gure manixak, bueno, pasatze ditugu, baina gero beste batzu manixak ez ditugu aguantatzen. Osea, nik dos manixa batzuk ezin detenak. Osea, nire pizuki daga adibidez. Adibidez, batek dako itxuria beti telebista eukitzeko atzian. Eguraldia da igual, baina de fondo hor. Berdintzako ez da entzutzen, baina hor, zarata bat eukitziarren. Maniek han roto matrimonios. Bai, ez? Joe, asako. Ni nire amataren aitaren diskurri erdia da. Itezu beti iguala, itezu hau, zat itezu beti berdina. Eski hori dela. Azkenin bakotzak deko gule norberan estruktura mentala eta norberan esperientzize desberdine da, ezta? Orduen gu guri ulertu itzen dugu, bai igual bestiena eskalelako jartzen bestiena salien edo ez dakigulako pertsona horren esperientzize edo bizitza, ba, zaila boitzeako ulertzie. Ez dakit zu diferentzia argi dakatzu, baina maniak edo tokak horrela jende askoren bizitza bugatzen dute. Osea, tokak limitanteak dira. Kontrolatzen ez dalimazu denborara, izan daiteke ez dira zer bastante grabea. Claro, bai. Bai, horregaitzek esan dut igual, hasikeran hitzen dugule kontzienteki, baina gero heltzen da punto bat, inkontzienteki hitzen dugune, eta horrek azkenin gure eguneroko bizitzan eragin aldeu. Osea, jende asko goten da normalean psikologo bat horrela, holako mobidekin, tokekin horrela. Gertu izan zaizu zuri edo, igual... Azikenan igual ez dire etortzen horregaitzik, baina igual gero prozesuen zier sortzen die olako gauza, baina normalien... Nik uste ez dela gauza bat, zuk espada oso grabia identifikatzen duzun azkarri, igual, gero zauzenian lanketa egiten. Ezinbestekoa da, baina gero beste batzu dauz ez tekina funtzin horik. Eta gure espadekon eragin negatiboa edo espadekoen gure bizitzan egunerokoan eragin negatibo bat. Jo, eskerrik asko, nire jongo geha guaz atalian zehar manixak ateatzen argitxa, hartuko kontuan zure kontrisuak, ez? Analizatu. Oso baliagarrixak, haber zuentzat ere baliagarrixak dian, eta urrengo haber noiz ikusten. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Eskerrik asko. Bueno, gaurkoan dako gonbidau bat, neri bereziki, ilusio handixea etxitx, badakitz beti izatetela hau, baina ongan benetan esatet, ze, dakau, hemen, aparte de lagun, umoregile, komunikatzaile on, zango nanik, aktore ere, hortikan komentatu dugu mokatriz. Esaten da, mokatriz. Bueno, pertsona honek danetatik etxeu, eta hemen dakau gurekin, Maialen sortza bere. Zela Maialen? Ondo, zondo zuek? Ondo. Vale. Bai, bueno, gaur ondo. Gaurkoan ondo, gaur pozik, lehenengo aldixa rezakagabeko egun bat izanez. Vale. Azkena, esan dugu ez dela? Vale. Zuzelan, alde hortatikan rezakapaz. Ekarri dut, pixkat, rezaka, uste nuen ekarri bartzela. Bai, berez bai, hori izan asmua, baina dos momentu batzuk ezin dala beti. Orduan, batzutan erreserba hoen behar da. Traizio zikin. Bai. Bale, azteko rezakapasa, jakingo zinun bezala, edakau hemen rezaka kutxa. Dala gure kita. Ze karri guzu kito honetako. Nik benetan dakat espektatiba handixak. Bale, karri ditut bi gauza. Venga. Eske honen, porque eske esan zian, jazta badaki zerka. A ber zer dan. Karri barri ditun palomitak, baina esanun, norbaitek ekarriko zitun. Ere karri barnun zerbeza gehiago, baina norbaitek ekarriko zitun, ez? Bai. Tardun esanun, bueno, Justo. benetan funtzionatzen duen zerbait. Itxasoko ura? Ez identzibiz. Ez. Osea, resaka pasatzen da, bainito batekin itxasoa. Baina benetan jaso ez du hau zurriolan. Nahi ba ez zu horrek bataiatuko zaituzte. Behar dezu bainito pixka. Nik uste biharko noala, Maialen. Ez que Maialen da beti de bainito. Maialen entzat. Turriolako ura. Ju naiz gaur espreski, eta esan dut. Bai, hartuko dut. Benetan? Bai. Ari da galiozen arraro hau. Bai da. Bada, hombre, bada. Eta gero, aneri beti esaten diot, anik uste dut oso floja. Beti da, eske, gaixo nago. Ezin entzin iztu. Ezin du. Mandarina, txalo, txalo nahi, ez du. Iru mandarina! Ez que Maialenek beti izateu,
ez gaixotzeko. A mandarina D keeps the doctor away. Vitamina D. Gauzia da, niri mandarinak ez zat asko gustatzen. Enai bereziki mandarinen zalia. Maialen da kontrakoa. Eta beti dabil mandarinak esaten daneako onak diala. Ja, daneako gaixorik bazoz, triste bazoz, resakian zatero oan bai. Vale, eta oain dator, gauza importante bat dala, igande testa. Igande testa. Vale. Ze beldurra. Igande testa da, gonbidatuta nahi txixon gauza bat, eta, komo no, Maialen Zorzabal berez. Ai, amate, ja. Zorzabal bere. Bueno. Grabatuak galditu da, grabatuak. Klip. Zorzabal bere. Zorzabal bere. Zorzabal bere, neska. Zorzabal bere. Eske gaur ez autu ea. Bai, La de Laguna Geata hori, Dara guai gezurra. galditu da. Gara palua gonbidatu baten. Izena gaixoak, Gaizki izatia, no sé qué, hola, konfiantza gabe. Lehenengo, zela du zure igandia gaurkoa, Maialen? Izan da oso anitza. Egon naiz toki gehiegitan, izateko egun bat. Bai? Bai. A ver. Marianito Mutiloa, Bazkaldu Lekunberri. Ke plano, ze polita Nafarroa. Bai. Ke planon. Eta, egon beste galdera bat, zelakoa da Maialen Zorzabal bere? Bueno. Zorzabal bere? So, zeta, ese lengua, ez dakit zure. Ez, bueno, baina hori Euskalkia barkatu. Barkatu. Ez dituz hartu euskalki zekize, klaro. Ez, inoiz. Igandetan zelakoa ezea? Hola, orokorrian. Bueno, beti dago zerbait, igandetan. Osea, nago pixkat, zain, ea datorren iganderen bat, hola, ez eukitzea planik, sortzeko plana, gero beti sortzen direlako plana, baina ez eukitzeko plani, baina bestela naiz oso aktiba. Egunero, oso aktiba igual. Bai, gauzak egitekoa, eta hola. Eta orduan zein da zuretzat igande plan perfektua? Bueno, azteko ez natu resaka gabe, baina hori ezinezkoa da. Gutxirekin. Eta aparte ez da seinale hona igual, ez dakit. Ze alkoholiko gelditu. Maialen, ez da seinale hona. Resaka gutxirekin. Baina resaka da izan fiziko ere. Bai, claro. Edo emozionala, claro. Ez natu, egin kirolen bat, gero Marianito bat, bazkaldu eta bazkarian jun erabakitzen geroko guztia pizkatzen dela martxan. Vale. Ba, oendako komentatzeko, ongena komentatzen gu Manixak. Bai. Hola, zuk orokorrean lehen komentau duzu, kasula nahiko Manixa, baina zeintzuk esango zinu nola diala bere izgarrixenak? Esaterako makarroiak kutsararekin. Hor beste batek igual esan dit. Gorroto. Ezin Ez, bai, hartzeko guztia, disfrutatzeko osorik, esperientziaz. Saltxa guztia saltzeko, ez goteatzeko. Hori da. Gero, egin behar delo armairuak itxita. Hori aldetu lertu, ezkaudetu lertu perfectamente. Asi, alguien ahí, escondido. Dana itxitxan. Dena itxita. Hori da. Atea, ez. Mira. Pixukideak deitu izan... Logika aplastante. Bai, launekin bizten nintzenean esaten ziaten hori zela pixka psikopaten sintoma bat. Bueno, eta gero, deadmania eta hau ez dakit zergatik eta bai kuadrian, bai barrexerkan jende askok esan dit, oso imaginatu, nahi eta esan, Iker zemuz. Ba, metzua doa, bidali, Iker, bidali, bidali, muz, bidali, galderekurra, tak, eta gero, sticker. Ba, horrelako... Nikolako jende ez eta guantatzen den plan, bisaldu dana testu baten, hainbeste kosten. Ja, baina eske hori uste dela ze, nire kuadrian hitz egiteko txanda eskatu behar da. Hitz egiten dugu asko denek orduan, ba, WhatsAppean ere sentitzen dut, bidali behar dut, oza, ja, hartu behar den ere espazioa, eta jun hitz egiten, bai. Irakurri mesedez. Hori da. Eta azkena da, betidanik ikasi behar izan dut, unian nengonean, azterketetarako edo gidoiren bat edola, nire letratik. Ez inpreimodutakotik ez beste inon. Hori oso rara da. Alde, ez da rarua. No ez ez. Ez? Nik perfectamente aldetu lertu. Nik ez dut ikasi. Nik askotan ikasteko ere neuk etxenoan laburpenak, nire letriakin geixo ikasteko. Benetan? Baina igual dira bilerro, eta esan behar ditut bi tontakeri, edo ikasi behar ditut bi kuaderno batean, o momentu batean post-it batean. Imprimatzen bali mazu, gero pasatzen zure letra. Bai. Bale, atalian zehar bai indau nahiko izketan Manixen inguruan, baina niko indakat sorpresatxo bat. A ver. Ze uste dut ez ditugula nahikoa gauza komentau. Orduan, niri aiauzat audixo batzuk, zuen inguruko pertsona batzuna. Bale. Hola, hostia. Bueno, bakoitzana bat do. Bale. Hemen epirik ez bai. Hau, parrasaka pasa, kaixo, hemen Joseba, eta Ikerrek dazkan manietatik gehien gorroto detena edo, bueno,
topean altu ongo litzateken bat, da Ikerrek eduki behar du beti hilea perfecto, ezin du eduki ala modun. Orduan, berarekin baldin bazoaz, edo kaletik, edo edozein kontestutan izpilu bat ikusten badu eta bere burua ikusten badu, beti atondu behar du pixkat bere hilea, eta noski beste guztiok itxoin behar dugu eta begiratu behar dugu nola egiten duen hori, noski. Orduan, hori litzateke nire kasuan gehien gorroto duten mania. Ale. Gorroto, No. Gorroto, Gorroto. Aldezu zeure burua babestu, Cabrón, ez que arraze guztiak, Ez atzien, hau Ikerrek ez dugu izango, así que... Ez dut esango ez. Egia da, si... Qué cabrón, Orain guztara zaude? Txapelaki bai. Gezuile bat hola pixka. Bai, ni bai. Ez, ondo. Ondo. Hola, ondo. Vale, jarraitzuko hurrengo audixuekin. A ver zein da. Kaixo guztiei, niri Maialenen partetik rabia gehien ematen diten mania da ez dula inoiz atea giltzekin irikiko, beti timbrea joko duela, naiz eta giltzak eskuan euki timbrea joko du eta berdin du zure egoera zein den, ez badiozu azkarri irikitzen bronka botako izula. Rabia, Rabia, bai. Egiten ez du orduan. Egia da. Aldetu, osea, nik askotan hori itxet. Bai, osea... Claro, tío, badago besta sofan etzanda eta trein, eta... Ez, eta igual dauzkat giltzak hemen. Osea, Ez da eta piatu. fa, baina da. Vale, eta azkena, dela niretzat, ez dut entzun, aber zezate duen. Apa, Nasgarazi, bere pisukidea, eta aneren maniarik handiena esango nuke dela, ibiltzen dela etzetik bilosik, eta aldala urten balkoire, patio interiorran bizi gara, aldala urten balkoire, eskeitzera arropak pelotetan. Egiza da. Eski, benetan ez dakiz zeba, ez dut pentsatzen inor niri behida egongo danik, eta, osea, pelotetan etzan, enei biltzen etxetikan pelotetan, eski, banak izan horako zehose esango zoala, erran lotzia. Enei biltzen etxetik pelotetan, baina imaginau, ni joa dutxa. Eta de repente, ostra, erropak izeitzen dakat, ez dakat arazoik juteko. Ez dakat arazoik juteko eta momentuan kendu errop aura eta tal. Ni zurekin nago, Iguala naiz. Iguala. Osea, de hecho, igual batu beha hiru, nik eran esango zu adibidezan oso maniatiki, baina uste beti dozela pertsona batekiko atatzeko manixak. Bai. Baina niri zuk asko sorprenditzu iazu. Bueno. Baina, kanpotik nire ustez, bai du energia, bai. Maniatika. Bai. Positiboa da, positiboa da. Super zaila positiboa izatea hori. Nire ustez bate Ikerrek. Eskerrik asko, eta ez. Nik ere badakat. Bai. A ber, galter dina enun espero. Baina, personakin gaudi, oza, lagaditz benetan, Oen pentsatzia etxea jau eta hori danen bizitza. Bai, izango da. Ba, honekin ja, atala bukaukeu, baina lako izugu zuri hitza emango izugu. Nahizun promon bat edo etxeko, oen da momentua, Ostras, ematen du hauteskundea datoztela eta dela nere minutua. Bale? Ba, ziurrenik ez duzu jakingo maiatzak 8 eta 9 zer egin. Gaztezenan dau, kriston emanaldia, Barrixerkaren eskutik, patatekin, 8 jaz dago sarrerarik, 9 altura hauetan ez dakit, baina, bueno, baldin badaude, aprobetxatu, ze igual 5 minutu barru jaz daude. Behitu, edo zaitu kolatzen. Aprobetxau, ni bani joa. Ba, eskerrik asko da noi horreotiarren, eskerrik asko Maialen, benetan. Eskerrik asko zuei, benetan. Eskerrik asko denei, bale, zuri. Zuei, bale. Danai zuei, iraia, ian, eskerrik asko bete. Eta aurrengo atale arte, ala, agur! Resaca pasa.